Veteranoa da, badaki gauzak ondo neurtzen, ea txartel hori bizkarrean duela kontutan hartuz, gauzak poliki-poliki egiten dituen Patxik. Utxegin du orain, arriskutsua izan daiteke jokaldi hau, Asbetia jaurtiketa egiteko moduan, ez dakitor jokos kanpokorik ez ote den egon, eta baloia barrura. Eta ikusi, gola sartu duen gizonak, egin duen lehenengo gauza, marrazaina begiratzea izan da. Homerik 14. minutuan. Ferreirak egindako us batetan sortu da jokaldia, benetan momentu garrantzitsua izan daiteke hau partiduan, eta zoritxarrez 14. minutuan gola sartu dute Tbilisiko Dinamoko gizonek. Penagarria Atletik taldearentzat. Larra, nola ikusi duzu jokaldia? Bueno, utz baten bidez etorri da, Ferreira baloia oso ondo kontrolatu ez daukan, ez du jakin izan ondo jokatzen, utz egin du. Jokaldia ez da ona izan, baizik ez... Aurrera bidaltzen ari da, luze egingo duela zakea, edozen kasutan bat atzeraxago gelditu da, gutxua ez, luze. Ferreira. Zelai erdian trebetasuna azalduz Mutjiri. Asbetiak erdiratu, Cesarrek ikutu, berriz ere baloia barura, Erne eta gola. Bigarren gola sartu dute Dinamokoek, orain bai benetan gauzak ilun, eta hau benetan gogorra da. Gogorra da Atletik taldearentzat, 30. minutuan, bigarren gola sartu bai dute. Ikusi nolako festa Dinamo taldeko jokalariek. Benetan posik, azzen nolako gola. Ez dakit berriz ere Homeriki izan den ala ez, orain zutitzen direnean ikusiko dugu. Badirudi kapitaina izan dela, Txikitzuili izan da gola sartu duena. Txikitzuili 10 zenbaki. Kapitaina izan da gola sartu duena. Hau oso golpe gogorra da Atletik taldearentzat. Zoritxarrez Georgiako telebistak ez dizkigu errepikapen onxamarrak eskaintzen, baina prestatuta badago, baina ez du sartu oraindik. Bai. Jokalariak zelaira irten diren momentuan, Joseba Etxeberria eurekin nahastu eginda, eta uste genuen zelaian zegoela, baina ez. Ez ikusten dut gainera, korner puntuan dago, Luis Fernandezen eskubialdetik erabat antxe. Begira orain, gola Andoni Imazek, benetan garrantzitsua, 37. segunduan, ezin hobeto Atletik ekasi bigarren zati hau. Imazek egundoko jaurtiketa eta hazen nolako gola. Berak Atletik taldearekin jakina txapelketa ofizialen sartutako lehen gola oso garrantzitsua. Bi eta bat momenturik onenean, Larra. Bai, momenturik onenean, hasita bela, lehenengo erdiraketan, falta bat erdiratu, baloia hor solto gelditu da, eta sekulako jaurtiketa atera du Andoni Imazek ezkerrarekin, Etzen bate erresa hori, ez lehenengo atea asmatze,